zaigu balantze txiki bat egitea. Laizter 500 egun beteko ditu Urkulluk gobernuan, eta une egokia dela deritzugu borain arte bultzatu dituen politika sozial eta ekonomikoaren emaitzak aztertzeko, balantzea egiteko. 500 egun data ona da. Promesa eta hitz polita askorekin, hasi zitzaigun bere unean Urkullu, baina dianak oso ongi gogora ekarri digun moduan, hilabete hauek pasata gero bere ibilbidea laburbiltzeko hitz bakarra behar dugu. Porrota. Porrota da bere ibilbidea laburbiltzen duen hitza. Egindako promesak, egin zituen promesa guztiak horretan gelditu bai dira. Airean, gauzatu gabe, porrotean. Alegin handia, ari da ordea egiten porrotori eskutatzeko, alegin handia PSren laguntzarekin eta edabideen bitartez montatu duen marketing kanpaina kristoarekin. Baina benetan nik usteet nabari dugula donok nolako aleginak egiten ari den porrotori eskutatzeko, baina eskutatzea zaila da, zen eta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan egun badaude 168.000 pertsona baino gehiago langabezian, eta errealitate hori eskutatzea benetan zaila da, eta zaila izateaz gainera zilegia ere ez da, zen eta pertsona hoien erdia baino gehiagok ez dute inolako prestazio publikorik jasotzen. Eta hori da azken finean Urkullu gobernuaren seinale gaizki dabilena, porrotaren seinale nabariena. Kalean dagoen egoera da seinalatzen duena Urkulluren porrota. La política social y económica del gobierno de Iñigo Urkullu está resultando desastrosa y suponiendo todo un fracaso porque, aparte de que no es capaz de hacer frente a las consecuencias de la crisis, no está dando tampoco soluciones al problema. Al contrario, sus propias políticas son las que están creando más desempleo y más pobreza. Bueno, estamos dando unos cuantos datos que yo creo que dejan en evidencia los que ha dado Diana y los que estoy dando yo, de que no está consiguiendo Urkullu llevar adelante la política que nos está queriendo vender. Más de 178.000 personas que están en desempleo hoy día en la CAP, y la mitad de las personas es que no cobran ninguna prestación pública. ¿Ha dado alguna evidencia de cómo está intentando vendernos el gobierno vasco que estamos saliendo del agujero? Erkoreka decía hace nada que Euskadi parece haber entrado en fase de recuperación. En fase de recuperación con todos estos datos que estamos dando. Langabezi kopurua hain handia denean, 1987an lortutako errekor triste hura gainditzeko puntuan gaudenean, eta Sestaon, Santurtzin, Portugaleten edo eta Ezkerraldeko, edo eta enkarterrietako beste herri askotan langabezi tasa 20%a gaindituta dagoenean, nola esan dezake Urkulluren bozeramaileak berreskuratzea aroan sartzen ari garela. Ezin daiteke hori saldu, ezin daiteke hain lotzagabeki hori saldu. Eta ez da hori bakarrik, ez da langabezia egotzen ari da, baina langabeziaz batera pobrezia ere Euskal Herri osoan zabaltzen ari da. Gaur egun ez baita behar langabea izan, pobrezia mailan jausteko, ero pobrezia arriskuan jautzeko. Lana izan da ere, arrisku hori ekidin gabe, ero ekidin ezinik daudenak asko eta asko dira. Eta hori da, eredu krisi honek utzi nahi digun erentzia. Hamarkada luzeetan borrokatutako eta lortutako eskubide sozialak suntzitzea nahi ditu eredu honek, eta hori da burrukatzera ekarri behar gaituena. Hori da utzi nahi gaituztena batzuen onurarako gehienaren porrota. Datu bat, beste datu bat, askoz gehiago estitut botako, baina ez du datu pare bat bai. Biztanlearen hogeia da, bostetik bat, pobrezian jausteko arriskuan dago. Eta jausteko arriskuan egoteaz gain, jada 100.000 pertsonatik gora bizi dira pobrezia gorrian. Gazteleraz, pobreza severa deritzen horretan, jada badauzkagu 100.000 pertsona hor bizi direla. Eta jangela sozialen errealitatea ere hori da. Jangela sozialak egunero dauzkagu beteta. Eta gero eta jende gehiago behar du jangela sozialetara bideratu egunerokotasunean aurrera egiteko. Jangela sozialak
116%-a igo dira azken urteetan. Hori da, tokatzen zaigun errealitatea, hori da krisi honek saldu nahi digun eredua, onartezina inundik ere 21. mendeko Europa honetan. Eta bitartean Urkullu bere planekin, ezer berririk gainera, zen eta bere planak sozialistek ere salatu dute, Urkullu sortzen ari dian planak, aurreko legealdian sozialistek zituzten beste plan batzuen kopia pega simplea dela. Bada, planak horrela egiten ditu, baina oraintxe urtebete eskaz plan bat aurkeztu zigun, enplegu plana. Enplegu plan horren helburua 13.000 lanpostu sortzea. Nun daude 13.000 lanpostu horiek, langabezia igo eta igo eta igo ari bada. Nun dago plan horren edo plan horien emaitzak, inun ere. Horren truke, gertatzen dena da, errenta soziala kobratzen dituzten pertsonak hoi epai igotzen direla. Egun, 64.000 pertsonak baino gehiago kobratzen dute diru sarrerak bermatzeko errenta edota gazteleraz RGI bezala deitzen dena. Eta hori bai, igotzen da urtez urte, hori bai. Eta bitartean Jaurlaritzak azken bi urteetan 1.000 milioi eurotako murrizketa egin du gastu eta inbertsio publikoan. Hori da Urkulluren ereduaren porrota. Porrota eta iruzur politiko soziala. Y yo creo que hay que decir basta ya. No podemos conformarnos y tenemos que decir basta ya porque resulta hiriente que mientras miles y miles de personas están en una situación de pobreza, el señor Urkullu se dedique a pregonar discursos triunfalistas que falsean la realidad y además no ofrecen políticas eficaces para hacer frente a la situación que estamos viviendo. El desempleo y la pobreza no son consecuencia de fenómenos meteorológicos. La lista de paro, la lista de la pobreza no aparece en la página web de Euskalmet, no es casualidad. Eso no aparece como el Sirimiri en Bilbao. Es consecuencia de las políticas desastrosas del Gobierno vasco. Sí, también de las políticas del Gobierno vasco, porque nos quieren convencer de que las medidas de recorte son impuestas por Madrid, son impuestas por Europa y que a ellos, pobrecitos, no les queda más remedio que obedecerlas. Eso es lo que nos quieren convencer. Y es por eso, será por eso, digo, que el PNV pacta con el PSOE y el PP desmantelar la única entidad financiera del control público que queda en Euskal Herria. Es por eso que se ve obligado, parece ser, el PNV a desmantelar Kutxabank. Han aprendido muy bien como lo hicieron UPN y PSN en el caso de la CAN en Nafarroa, y siguen sus pasos a pies juntillas. Y también será por eso, por la necesidad y la obligatoriedad que les trasladan desde Madrid, que destina más de 500 millones de euros anuales, adelantan, dicen ellos, aunque luego Madrid no les devuelve ni un euro, para un tren que no sabemos ni a dónde nos lleva, pero que tampoco sabemos si lo vamos a poder mantener. Se les llena la boca una y otra vez diciendo que hacemos las cosas mejor que en España, pero nos están llevando al mismo precipicio. Adibide asko daude, adibide asko PNV-ren eredua adierazten digutenak. Hementxen bertan supersurra, eta Gipuzkoan errausgailua. Gogoratzen bukatutzat ematen genuen Pasaiako kanpo portuaren proiektua, bada PNV-ek aleginak eta bi egin ditu proiektua ez dadin behingoz o behin betikoz itxi. Aleginak eta bi egin ditu ate bat irekita usteko. Orain geldirik daukate, ez daukatelako behar den dirua, baina zalantzarik gabe ahal dutenean berriz ekingo dira krisialdira ekarri gaituen ereduaren defendatzaile sutsua direlako, sinestuta daudelako iraganeko ereduari oraindik probetxurik atatzea badagoela. Eta beste adibide bat, hementxe bertan, martxoaren iruan egindako gailurrean izan zen, nola Urkulluk ongi etorria eman zien troikaren ordezkaritzari. Orduan salatu genuen PNV-ek adierazitako menpekotasuna, salatu genuen krisiaren arduradunen aurrean men egin zutela. Urkulluk aldiz, saldu nahi izan genuen diskurtso kritikoa egin zuela, eta guretzat hori adar jotze utza besterik ez da izan. Jakin badakigulako Urkulluk eta bere gobernuak troikaren politikak jarraitzea erabaki duela, eta erabaki horretan datza porrotaren arrazoi nagusia. Troikaren ereduari men egitea edota kapital interesen arabera gobernatzea, hori da bere porrotaren arrazoi nagusia. Politika propioak
bertako interes eta beharren araberakoak egin ordez, murrizketak, austeritatea eta prekaritatearen bidea jarraitza erabaki du, esaten dut, zeinen eta finean berak erabaki du. Oraintxe esan duan bezala, eredu honekin aurrera egiteko aukera badagoela sinisten duelako. Eta horrela sinisten duelako segitzen du troikaren eredua. Bide honean goazela, krisiaren irteeran gaudela, horrelakoak saltzen alegintzen dira, baina gezurretan ari dira. Eta gezurretan ari dira, ez dutelako azaltzen zeren truke, lortu duten gutxi batzuk etekinen bidean kokatzea berriro zeren da gutxi batzuk jada badaude etekinen bidean. Hemen daukagu Bilboko torrerik nagusiena Iberdrola torre horretan hoiek jada etekinak lortze dituzte, baina bitartean milaka eta milaka pertsona daude enplegu gabezian eta pobrezian. Datu hoiek oso larria dira eta argi uzten dute, argi adierazten digute gizartea oraindik gogor ordaintzen ari dela beste batzuk beraiek ez, baina beste batzuk eragindako krisiaren ondorioak. Lan erreformak, pentsioen erreformak, murrizketak, kontrarreforma fiskala Gipuzkoan, lan hitzarmenen desagarpena, patronalen eskari guztiak eta segi egin dezaket, baina orain arte ekarri dizkiguten edo sartu dizkiguten eraso eta inposizioak denak bete ditu Urkullu. Eta batzuk bere babesarekin ataratakoak izan dira. Orain aldiz, neiko izan da ez eta neurri berriak eskatzen ari dira. Lan erreforman sakontzea, pentsioen sisteman murrizketa berriak egitea, dirudienez orain arte egindako triskantzak ez dira neiko eta enegarren aldiz saiatuko dira. Eredu aldatu barra dago, eredu berriarekin alegin horiek berri eta berriz aleginduko dialakota. Esta es la realidad, este es el verdadero cuadro, muy lejano, desde luego, al idílico paisaje que nos está dibujando el señor Urkullu, y desde nuestro punto de vista es evidente que el gobierno vasco no está siendo capaz de hacer frente a las consecuencias de esta crisis económica, de estas crisis de modelo. Por eso es hora de cambiar de raíz las políticas a utilizar, actuando de manera responsable. Ha llegado la hora de acordar y desarrollar otras políticas con los agentes políticos, sociales y sindicales de Euskal Herria. Esa es la base de la propuesta y alternativa de Euskal Herria Bildu. Trabajo en equipo, acuerdos amplios, desde la sociedad y para la sociedad, desde Euskal Herria y para Euskal Herria, dejando de lado los intereses de lobbies y grandes capitales, y desarrollando las políticas propias que defenderán los intereses y prioridades de la sociedad vasca, de los habitantes de Euskal Herria, profundizando en la soberanía, día a día, paso a paso. Errotik aldatu behar dira politika horiek. Eta bide horretan, arduraz jokatzeko eta kanpora begiratu gabe, Euskal Herriko beste eragile politiko, sozial eta sindikalekin batera politika berriak adosteko eta garatzeko unea da. Hori da Euskal Herria Bilduren proposamenaren eta alternatibaren oinarria. Elkarlana, adostasunak bilatzea, akordio zabalak lotzea eta garatzea, gizartetik gizartearentzat, Euskal Herritik Euskal Herriarentzat. Burujabetzaren bidean, lobby eta kapital handien interesak albo batera utzi eta gizartearen interesak eta lehentasunak babestuko dituzten politika propioak garatzea. Burujabetzaren bidean sakontzea, egunez egun, urratzez urratz. Hau da guretzako bidea eta horrela adierazten du. Eskerrik asko eta beste bat arte. Gora Euskal Herria eskatuta!